gauz asko bezala dei batengatik hasi zen, edo hastia hori izan zen, ja nirekin jarri zen harremanetan, eta ez ezaguna zen niretzat, bai bera, eta baita ere pixka bat berak lantzen duen disiplina, ezta, dantza vertikalarena. Topaketa guztietan beti dagoela beste irakurketa bat, ezta, eta nik behintzat momentu hartan egin nuen irakurketa izan zen. Ostia, ze energia, ze gogoa dantzan jartzeko harri hauen doinupean, ezta, edo doinu gainean esan genezake. Orduan, pixka bat ezakit, impulso horrek ja mugitu garazi zituen besteen bat gauza. Lehenengo harremana Orekate Izat Arkaitzekin izan zen Harria proiektuan. Bertan lanean nengoenean Oier Plazak FMK filmakeko realizadoreak aholkatu ostan Arkaitzekin komentatzeko nola nengoen proiektu horretan lanean, eta berari proposatzeko bertan parte hartzea, ez? Eta orduan pixka bat hemen dendu nahi izan duguna da bi planoak elkartzea, ez? Sinbiosi hori egotea planen artean. Egia da, denduri begira, bi planotan sentitzen ginen, guain zuzen ere plan horizontalean, ez da kasualidadea guk jotzea horizontalki dagoen instrumento bat, ez da, baina eraberean modu vertikalean jo beharra dago instrumento hori. Orduan, nolabait ere lotura ikusten genuen, haiek modu vertikalean daude, baina modu horizontalean egiten dute jolas. Orduan, bueno, horre ikusten genuen askotan ematen zirela emakumezkoak, gizonezkoak beran, bueno, ematen ziren hainbat kontraste, ez da esaten genuen, bueno, hauek jarri behar ditugu nolabait ere parean, simetriak bilatu behar ditugu, eta dendun pixka bat hori zen topatu nahi genuen estetika, ez da? Eta Orekate Izako musikariak ere elementu horiek erabiltzen dituzte beraien musika sortzeko. Eta gu ere dantzari bezala naturan sortze ditugu gure koreografiak eta harriaren gainean, egurraren gainean dantzatu izan dugu, ez? Azpitik badago gero amets bat, eta da guk beraiek bezala egan egiteko amets hori, ez da gu behintzat hala sentitu izan dugu. Zergatik? Gure materialaren, material organiko soiltasun horrek ez dauka misterio handirik, baino badauka ezintasun bat, eta da material horrek bere soinu gorena eduki dezan, material horrek airean beharko luke, ez da. Bueno, aurretikan ere beste dantza konpainiekin aritu bagera, egia da dantza vertikalaren munduan, niretzat nahiko mundu berezia izan dela, eta bueno, aldaketa asko egon dira prozesuan, partaideenak, baina bueno, argi gendun beti ere bi disziplinak egin behar zutela, batu behar zirela, eta horretan nik usten dut, bueno, gu pixka bat haien zerbitzu jarri gerala, baina haiek baita ere gurera, ezta. Bakoitzak bere mugekin, batez ere, bueno, niri asko harritu nau dantza mota honek behar duen teknika eta, bueno, arriskua denbora guztian dago, baina teknika horrek bueno, ekiditen du arrisku hori, baina eraberean teknika horrek denbora bat hartzen du ikuskizunan, orduan asko izan da horrekin burrukatzea. Ez da, soka aldaketa bat egon behar du, hemendik pasa behar dugu bestera, hemen denbora bat behar da, ordu pixka bat espazio guzti horiek probestu behar dira denboraz eta musikaz, eta azkenean teknika horrek izkutuan gelditu behar du. Osea, airean egotearen sensazio hori da
pentsatzea, sinistea, kasi eutsi gabe daudela, ez da. Emanaldi honetan bereziki elementu ezberdinak sartu ditugu, alde batetik betitentea, mugimendua pixka bat elementuak agintzen du mugimenduan, eta dantzaria dago pixka bat baldintzatuta elementuarekiko, eta gero beste elementu batzu sartu ditugu, poleak eta soka elastikoak. Polea eta soka elastikoekin lortzen ditugu mugimenduak dira gora berakoak, eta batez ere gure pisuen artean, dantzarien artean oreka bat egon behar dela, bestela ez du funtzionatzen, horra elementu hauek ere laguntzen dute emanaldi honek duen esanahi guzti hori indartzera,